Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon eta ongetorri Otsailaren 7ko programara. Osteguna da, beraz gaur parlamentariak izango ditugu. Aste honetan badakizue Garak eginen zorra ordaindu beharko duela eta horren inguruan galdetu diegu. Gero jakingo ditugu zeintzuk diren haien iritziak. Jarraian, gaurko elkarrizketan, platokoan, Bertsozale elkartetik Ander Perez izango dugu aste honetan hasiko den Nafarroako bertso txapelketari buruz hitz egiteko. Larun batean jarriko da martxan, Erriberan, Tuteran, eta esan bezala Ander Perezek emango dizkigu xehetasunak. Eta jarraian, kiriketan atalean bi eduki eskainiko dizkizuegu. Orain dela bi egun Iturramako auzoko zibiboxean, auzo horretan jarri nahi den edo martxan dagoeneko proiektu bati buruz hitz egin zen, baratza ekologikoari buruz. Eta ekimen horri buruz jakingo dugu, jakin izan genuen orain dela bi egun eta orain zuei eskainiko dizuegu informazioa esan bezala kiriketan atalaren bitartez. Eta jarraian naturaren harira eta ere horren baitan kiriketan atalaren barne, atzo Ingurumen Hezkuntzako Museoan azkenengo erakusketari aurkezpena eman zioten bi bertsolarik, Maialen Lujanbiok eta Julio Sotok. Han izan ginen ere eta gaur zuei eskainiko dizuegu. Has gaitezen. Arratsaldeon, Otsailaren 11tik martxoraren amaiera arte, Iruñeko udalak Alde Zaharreko 222 ostalaritza lokal bisitatuko ditu kontrol eta informazio kanpaina baten baitan, baimen ezberdinak betetzen direla ziurtatzeko. Alaitz kolektiboak 2019ko berdina saria jaso du. Gobernuak elkartearen ibilbide luzea eta berdintasunarekin naiz Nafarroako emakumeekin 50 urte baino gehiagotan izandako konpromisoa dela eta errekonozimendu hori eman diola adierazi du. Gaur goizean Otsailak 7 Iruñeko udalean hiriaren euskarazko umore zikloaren edizio berria Hots Irriziklo 2019 aurkeztu da. Maiatzaren 26ko hauteskundeak antolatzeko batzordea sortu da. Organo iragankor honetan Beomont kontseilaria burua izango da eta 6 kidek osatuko dute. 2016ko Sanferminetako talde sexu agresioko erasotzaileak espetxera bidaltzeko eskaera atzera bota da berriro ere. Lapurtutako haurren kolektiboak babesa eskatu dio gobernuari. Otsailaren 9an larunbatarekin Nafarroako Unibertsitate Publikoak emakume eta neska zientzialarien eguna ospatuko du. Hitzordua Iruñeko planetarioan izango da. Egunkarietako azalekin joango gara orain, lehendabizi Diario de Navarra. Titular nagusian, Sánchezen subiranotasunaren kontrako legatzea PP hiritarron alderdia Vox eta PSOEren zati bat mugiarazten ditu. Azaleko irudian, Zirke du Soleiren ikuskizun bat ageri da Nafarroaren mundu urdin bat izenburupean. Diario de Notiziasen txanda, titular nagusian, UPN Nafar herriaren batasuna Sánchez botatzeko kalera ateratzeko deialdia egiten duen Front Eskuindar eta Ultrara batzen da Madrilen. Azaleko irudian, Zirke du Soleiren emanaldi bat ikusi daiteke izenburu honekin. Torukek altu egiten du egan. Gara egunkariko lerroburu nagusian hau ipini dute. Albaramendua Sánchezen kontra Kataluniarekin eztabaida intxinuatu izanagatik. Azaleko argazkia martxoaren 8ko grebari egiten dio erreferentzia. Titular hau paratu dute ondoan. Martxoaren 8an 8 sindikatuk grebarekin bat. Hedabide euskaldunekin jarraituko dugu eta hau da Berria egunkarian agertzen dena.
Goian iskin batean, Avatarren mundu fantastikoa ekarri du Cirque du Soleilek Iruñera, hori kulturari dagokionez. Horren azpian lerroburu nagusian, lizeoetako irakasleek ohartarazi dute erreformak euskara ahuldu dezaketela. Horren azpian ilustrazio bat ipini dute, Txillardegi Irena, eta izenburu honek laguntzen du, Txillardegi ideien konstelazio. Alboan zutabe batean bildutak hurrengo edukiak. Arian atalean epaileek 3 kasutik batean ematen dute zaintza partekatua. Horren azpian, Jose Antonio Martín Pallin, Espainiako Auzitegi Goreneko fiskal eta magistratu ohiaren esaldi bat. Ez dago inolako arrazoi juridikorik gaur egun euskal preso guztiak ez euskal herriratzeko. Horren azpian 2 urte eta 3 hilekoz zigorra eman diote kabezudori, lekuko bat ertxatzeagatik. Azpian, bizigiro atalean, arbolei zukua nola atera. Bukatzeko ez, barkatu oraindik beste 2 eduki falta dira eta iskin batean, Olaizola bigarrenak utzi egin du binakakoa, hanka batean lesioa izan da. Eta kirola alde batera utziz, orain bai, bukatzeko martxoaren 8 zaintza lanak erdigunean jartzeko mugarri. Amaitzeko, Euskal Herri Erratiko webgunea. Sanferminetako sexu erasotzaileak espetxera bidaltzeko eskaera berriz baztertu dute, dio lehendabiziko albisteak. Eta alboan lapurtutako haurren kolektiboak babes eskatu dio gobernuari, eta azpian ahal duguko zuzendaritza utzi du Teresa Ez parlamentariak. Ea zenolako agenda dugun Iruña herrian. Otsailaren 24 arte Kondestable Jauregiko lehendabiziko gelan, Alfredo Sada elkarteko 30 artisten lanak kiri geometria deritzon erakusketan ikusgai izango dira. Sarrera libre. Horretaz gain, otsailaren 10 arte Nafarroako Unibertsitateko Museoan, Jorge Oteizaren obrak ere ikusi ahalko dira Génesis de la abstracción en los murales de Jorge Oteiza deritzon erakusketan. Sarrerak 4,5 euro balio du. Gaur arratsaldeko 7:00 Golen Baiona zinemetan, beste saio bat izango da El Campo de Gurs dokumentala ikusi ahal izateko. Aste honetan 2 proiekzio egin ziren eta arrakasta ikusita Nafarroako gobernuak beste emanaldi bat prestatu du gaurko. Paz y Convivencia abildua navarra.es edota 848 42 75 22 telefono zenbakian, edo posta elektroniko horretara idatziz edota beste telefono horretara deituz, sarrerak doainik eskuratu ahalko dira. Gaur arratsaldeko 8:00 bukatzeko Nafarroako Filmotekan film laburrak proiektatuko dira, BAFTA Shorts 2018 izenburupean. Sarrerak 3 euro balio du. Gaur zeruan lainotsu egongo da tarteka oso lainotsu, prezipitazio txiki egin dezake noizean behin. Egunaren amaieran atertzera egingo du. Mendebal osagaiko haize ahula ibiliko da, arratsaldean ipar-mendebaldekoa nagusituz. Tartean bizi xamar, temperatura maximak nahiko jaitsiko dira, zenbait tokitan izotz txiki egin dezake. Ostiralean zerua laino gutxikin egongo da, erdi mailako laino eta goi lainoen tartekin. Ego mendebaldeko haize ahul bizia ibiliko da. Temperatura minimoetan aldaketarik ez edo gutxi jaitsiko dira eta maximoak gutxi igoko dira. Zenbait tokitan izotz txiki egin dezake.
Iruñerriko albisteen tartea, has gaitezen Uharteko berriekin. Inauteriak direla eta martxoaren 4, 5 eta 6an euskarazko eta gaztelerazko hiri kanpaldiak eskainiko dira umeentzat. Tokiak mugatuak izango dira, horregatik izen emate epeaz gain, aurre matrikulazio garai edo epe bat dago, izan ere hasi eginda dagoneko eta bihar akituko da otsailaren 8an. Interesatuek 948-012-012 telefono zenbakira deitu beharko dute. Honetaz gain, aste honetan ere, Uharteko udal talde guztiek, Uharte Aldatuz alderdiaren Fran Espinosa zinegotziaren kanporaketa eskatu egin dute korporazioko kidea den Geroa Baiko Jose Antonio Beloki erasotu ondoren. Ahal dugu edo Podemos alderdiak kanporatze txostena ireki dio Espinosari eta bere militantzia bertan bera utzi zaio. Jarraitu dezagun Iruñerriarekin Olaibar herriko berriak ikusiz. Otsailaren 17rako tailer edo lantegi bat prestatu da udalerrian. Izenburua etxe osasungarria. Produktu naturalekin egindako aire freskagarri bat egiten irakatsiko da eta. Ez da irakatsiko den gauza bakarra, gure garbitzaile propioa egiteko eman beharreko pausuak edo urratsak ere azalduko bai dira. Eta saioa amaitzeko pintxopote bat eskainiko da. Goizeko 11etan hasiko da lantegia, udaletxeko erabilera anitzetako gelan edo aretoan. Interesa izan ez gero, inskribaketa beharrezkoa da. Horretarako izen emate hori gauzatzeko otsailaren 13a baino lehen, konsistorioan bertan burutu araio eta han bertan burutu ahalko duzue. Amaitzeko Iruña hiriko albisteak. Iruñeko udalak 39.800 euro bideratuko ditu ekainaren 1etik abuztuaren 31 bitarte Biurdana parkeko komunak irekitak mantentzeko. Baino edo komun hauek 2017an ireki ziren berriro ere 14 urtetan zehar itxitak egon ondoren. Albiste gehiago Iruñean. 128.000 eurorekin udalak irabazi asmorik gabeko 40 kirol, elkarte, talde eta klub diruz lagunduko ditu zaleen praktika honen kirolaren garapena bermatzeko. 2017-2018 denboraldian egindako deialdiaren emaitza da diru banaketa hau. Konsistorioak udaletxeak bultzatutako ekimena izan zen. Azpiko kategorietatik kirol taldeen sorkuntza bultzatuz edo sustatzeko hauek txapelketa ofizialetan parte hartu dezaten. Gai gehiago Iruñeari dagokionez. Lehen sarreran aurreratu dugu gaurko saioaren kiriketan atalean Iturrama auzoan baratza ekologikoa jartzeko martxan den proiektua ezagutuko dugula, baina ez da baratza bakarra hirian. Arrotxapeak beste bat izango du, abian da hau ere. Mendialdea bizilagun elkarteak kudeatuko du eta konkretuki hiriak Iruñeak izango lukeen 5. izango litzateke hau. Foru gobernuarekin adostuta Iruñeko udalak hiria Orkoienekin lotuko lukeen oinezkoendako pasabidea 2019an eraikitzea biltzen duen foru gobernuak eratutako proiektua txostena onartu egin du udalak. Amaitzeko, naiz eta hau ez izan Iruñerriko berria, edo Iruñerriko berria izan baino gehiago Nafarroa mailakoa izan, Teresa ez parlamentariak kargua utzi du. Taldearen ildoarekin batez datorrela adierazi du erabakia hartzerakoan. Alderdia banandu ostean zuzendaritzan zegoen saez. Bere esanetan ez da ezer kontsultatzen, ez da aferak eramaten dituzten kideen iritzia kontutan hartzen eta maiz edo askotan hiritarren kontseilura ailegatzen dira erabakiak hartuta. Eta orain Iruñerritik edo Nafarroatik Euskal Herria mailara pasako gara beste bi berri edo albiste hauekin. Aste honetatik aitzin aurrera derrigorrezkoa izango da esnearen jatorria etiketetan islatuta egotea. Azken finean 3 zentimok eta segundu gutxi batzuetan etiketa begiratzeak erostea erabaki aurretik, baserriak aurrera egitea edo ez suposatu dezakete.
Bestalde, eta honekin bukatuko dugu, orain dela egun batzuk, larunbaterako otsailaren 9-irako AEKak antolatu duen Txillardegiren omenezko ekitaldirako sarrerak eskuragarri daudela dagoeneko, esan genuen edo horren berri eman genuen. Ekitaldiak abildua korrika.eu helbidera idatziz eskatu daitezkenak. Aurtengo korrikaren 21. edizioak hizkuntzalaria Txillardegi omenduko du eta horren ondorioz aste honetako ekitaldian larunbatean gauzatuko dena Donostiako musikenen besteak beste Txillardegiren klika dokumentala aurkeztu egingo da. Goazen magazinaren bigarren zatiarekin. Sarreran aurreratu dugu, baina birgogoratuko dugu. Parlamentariak izango ditugu, gararen espoliazioari buruz galdetu diegu aste honetan. Gero, gaurko elkarrizketan, Bertsozale elkartetik Ander Perez izango dugu, aste honetan hasiko den Herriberan Nafarroako bertso txapelketari buruz hitz egingo digu. Eta jarraian, kiriketan atalean bi eduki. Alde batetik, orain dela 2 egun Iturramako Zibiboxean auzoko baratze ekologikoari buruzko egindako aurkezpena eskainiko dizuegu, eta jarraian eta saioari bukaera emateko, atzo Maialen Lujanbio eta Julio Soto bertsolariak Ingurumen Hezkuntzako Museoan izan ziren, emanaldia eskaintzen eta azkenengo erakusketari aurkezpena ematen. Orduan, goazen hau guztiarekin. Gure iritzia, argi eta garbi, injustizia itzela dela, zeren gauza bat zen egin eta beste bat gara. Eta Espainiako ministeritzak edo Espainiako gobernuak edo Espainiako instituzioek bat izango balira bezala kontsideratzea egin eta gara, gure ustez, injustizia hutsa da. Gure iritzia da, hau eraso bat izan dela. Eraso bat izan da noski proiektu komunikatibo batentzako, gararen kontrako erasoa. Baina, uste dut modu zabalagoan ere ulertu daitekeela, eta izan da eraso bat, azkenean prentsa askatasunari egindako erasoa, adierazpen askatasunari egindako erasoa, behar bada Euskal Herriko sektore sozial eta politiko jakin bati egindako erasoa ere, eta modu zabalagoan ulertuta ere, Euskal Herriari berari egindako eraso bat. Hau noski ulertu behar da, testu inguru jakin batean, hemen daukagu auzi politiko bat Euskal Herrian, eta estatu bat, auzi horren aurrean, eskaintzen duen goza bakarra dena, azkenen represioa batzutan atxiloketak eta horien bitartez, eginekoak ere gero atxilotu zituzten, eta beste batzutan bide ekonomikotik, baina kontua da, auzi politiko baten gainean, erakusten duen formula ia bakarra eta gehienetan, hori izaten dela kasu honetan, proiektu komunikatibo baten kontra eginez, horre dauzkan ondorio eta irakurketa guztiekin, beraz, guretzako gauza guztiz salagarria. Hemen esan izan da, enpresen suzesioa darkatu bat egontzela gari batean, epaitegi gorenak berak esan zen uste dut hori horrela etzela, beste irtenbide bat bilatu zuten, suzesio ideologikoarena, baina nik uste asko birututako argumentu bat dela, eta beraz azkenean da labur bilduz hori izan da, eraso handi bat salaketa merezi duena. Beno, eta zein da arazoa jarraipen ideologikorik bera izango balute ere. Kontutan eduki behar dugu, egin itxi zutela, gero tribune auzitegiek esan zutela gaizki itxita zegoela, eta beraz zer. Eta noski, egon daiteke, nola baiteko jarraipen edo lotura ideologiko bat bien artean, baina izango balitz ere zer. Non dago arazoa, zein da arazoa? Arazoa dago adierazpen askatasuna ikusten edo defendatzen ez dutenengan. Jarraipen ideologikiri benetan ez dut uste eta hortaz egitenek ala esan dute jurisprudentzien da inion olako horik agertzen denik ez nekez aurkituko dugu legeetan olako kontzeptu xelebre, bitxi edo arraro edo ez dakite nola ditu ez da. Horren, beste zintasun baten aurrean alegia. Hori behar den bezala juridikoki frogatzeko zintasun horren aurrean egin dutena da asmatu olako idea xelebre hori, justifika ezina dena zuritzeko, eta hortara askotan ohitu gaituztea zoritxarrez, gaztu bezalako epailek ez da, gauzak haien gustukoak ez direnean, bihurritu egiten dituzten legeak edo kontzeptuak, eta horrekin egiten dutena da azkean iritsi nahi duten tokira. Kasu honetan,
enpresa bat zigortu nahi zuten, kolpatu nahi zuten, proiektu komunikatibo bat, edabide bat, gara egunkaria, eta horretarako bilatu zuten, behar izan zuten argudioa. Argudioa esan bezala funtsarik gabekoa da, esan nekez argudiatu daiteke bi proiektu horien artean sustezio edo jarraipen ideologiko hori dagoenik, baina hortaz baliatu ziren. Eta honek azkenean erakusten diguna da, Estatu Espainoleko demokraziaren kalitatea zein den eta justizia sistemaren kalitatea zein den, ezta? Onartzeko moduko baldin bada, holako gozat, alegia esatea, jarraipen ideologikoa dagoela, eta horren ondorioz, proiektu berri bati irentxarazi diotela aurrekoak zeukan zorrura, hori hola baldin bada eta hori gertatu baditeke, horrek erakusten dugu osongi, hemen ze demokrazia klaseak agun. Egun horietan, da eginen itxiera gertatu zenean, hori itzen naiz, Aznarrek berak esan zuen, ez da, ze uste zuten, zinela ausartuko, oso ongi erakutsiz, erabakian ondik etorri zen, ez botere judizialetik, baizik eta botere politikotik, eta azkenan denan hasita dagoela, eta panorama horretan, egia ezetoko, honek ekartzen duena da, azkenean gure ikuspegitik entzat, bada beste arrazoi bat esateko, Euskal Herri honek independentzi behar dula, beste norabaita joan behar dula, ez da, bizi garen tokian bizituta eta sistema honekin, ez dagoela hemen askatasunean bizitzerik. Zenbat urte dela gertatu zen hori. Gaizki, eginek noski momentu hartan euskal politikaren atal baten ideologia defendatzen zuen, ni ez nengoen hor, baina adierazpen askatasunaren alde bai, orain nagoen bezalaxe, eta beraz, gaizki bizi izan nuen, azken finean egin naiz eta gero bere bilakabidean aldatu egin bazen ere, hasieran askoren artean lortu genuen, aurrera atera genuen proiektu bat izan zelako. Eta beraz, gaizki, ez zitzaidan bat ere gustatu, politikoki salagarriaz izan zen prozedura guzti hura. Ni eginen irakurlean nintzen eta eroslea ere bai, eta beraz, beste dozin irakurle bezala ez da, zurea den sentitzen duzun egunkari bat izteak, kolpelatza da hori ez da. Baina guretzako bezala pentsatzen dut, Euskal Herrian demokraziaren eta justiziaren zantzu txikiena daukan edozin nintzatere, kolpe handia izan zela ez da. Horren, ni uste hori momentuan gogorra izan zen, sortu zonelako, kezka bakarrik ez, etxipen bat, sarre ere bai, harridura ez dut esango, lehendik ere ezautzen genuelako Espainiako estatuaren jokatzeko bidea zintzen, eta herrituen beste ez, baina noski asarretu eta zinegon hori sortu zuen, baina nik horrekin batera ere esango nuke, etorri zela beste erreakzio handi bat, eta uztaien izan zen itxiera eginena, eta 6 hilabeteren buruan, zegoen beste komunikabide berri bat sortua, gara, hori oso gauza zaila da, segurako alegina eskatzen duelako, eta herri honek erakutsi zuen, olako eraso baten horrean, izan zuela gaitasuna, beste zerbait sortzeko, eta oraindik ere usutu 20 urte pasa direla, hor dagoena ez da horren, gazi gozo alde hortatik ez da, oso gazia. Eskatasun, prensa eskatasunak, eskatasunak izan zuten erasoatik, baina aldi beren gozoa, erakutsi zelako gaitasun handi bat, berriz beste urratxet emateko eta beste proiektu bat sortzeko. Zoritxarrez, Espainiako alderdi sozialistak berriz ere bere aurpegirik txarrena erakutsi digu. Orain dela gutxi, Ursue Barkos lehendakariarekin, Pedro Sánchez Espainiako presidenteak adostu edo egin zuen trafiko eskumena transferitu egingo zuela orain urtarrila bukatu da, eta oraindikan ez du Pedro Sánchez Espainiako eta PSOEko lehendakariak eskumen hori sinatu. Beraz, betiko martxan alderdi sozialista. Eta orain dela gutxi jakin izan dugu, berriz ere Espainiako aurrekontu orokorretan bazegoen artikulu bat kendu egin dutela, eta hori dela eta superabita izan dugun komunitateok ezin izango dugu superabita lortutako diru hori geure komunitatean gastatu edo erabili. Beraz, denbora gutxitan alderdi sozialistak berriz 2 aldiz bere hitza ez du bete. Penagarria. Egunotan jakin denez, Euskararen legea aldatzeko sortutako batzorde berezi horrek bere ibilbidea bukatu du, parlamentuan sortu zen, Bilduren ekimen baten bitartez, martxan jarri zen, egin du ibilbide bat, 8 hilabetekoa, egiteko bat zegoen, hain zuzen ere Euskararen lege berri bat egiteko proposamen bat lantzea.
Horrentxe egin du ere azkeneko saioa, eta balantza egiteko garaia da, hori ikuspegitik hori ere gazi gozoa, gazia ez duelako lortu emantzitzoin egiteko zehatza egitea, alegia, Euskararen lege berri bat idaztea, eta gozoa, alde batetik bai egin duelako ibilbidearen zati bat, ekarpen asko jaso da, gakoak zein diren argitu dira, eta edukita proposamen da asko aurkeztu da. Beraz, osagaiak badozkagu lege berri bat egiteko nahi izan ezkero, horrein falta dena da, adostasun hori lortzea. Batzordean bertan ez du astirik eman adostasun hori behar den punturaino eramateko eta lantzeko, baina hor ondorio batzuk atera dira, horietako batek esaten du Euskararen lege hau eta estatus legal hau ez dela egokia, aldatu da egokituta berritu barra dagoela, eta horrekin batera nolabait enkargu hori uzten dio parlamentuko taldei. Beraz, guk erronka hori nolabait esateko ondo hartzen dugu, eta esare dugu jarraituko dugula gai honekin, eta beraz, orain aldatzeko eta egokitzeko eta berritzeko borondate hori daukagun artean, gaur egun izatekotan, 26ko gehiengo horrek, erakutsi du nolabaiteko prestutasuna, hitz egin beharko dugu, eta erabaki, benetan horretarako presa gauden, proposamenak inbertutugu, kontraproposamenak, eta adostasunak diatu, eta gu behintzat gure konpromiso hori berretxen dugu, eta esan, batzorde bereziak bere bidea egin badu ere, eta prozesua bukatu gabe utzi badu ere, bukatzeko aukera egon badagoela, datozen hilabeteetan, eta horrek eskatzen da, prestutasuna, elegina eta konpromisoa guk hori badaukagu, gauza bera eskatuko nieken noski gainitzekoei, eta bai guk eta bai egin gizarteak berakin dituen ekarpen guztiekin, gauza garen datozen hilabeteetan, adostasun horretara iristeko, eta Nafarroari emateko beharko luken estatus legal hori. Otsailaren 9an larunbatarekin Nafarroako bertsolari txapelketa abian jarriko da. Gaur urari buruz gehiago jakingo dugu Ander Perezen eskutik, bertsozale elkarteko koordinatzailea. Arratsaldeon. Arratsaldeon, bai. Zer moduz? Ongi, ja asteko txapelketarekin, bai. Aste honetan egun gutxi batzuk falta dira. Hori da, larunbatean abiatuko da Nafarroko bertsolari txapelketa, hasia da berez aurrekanporaketak egin zirelako, eta gu ere aspaldiari garelako hortan lanean, baina txapelketa bere horretan larunbatean hasiko da, eta 2 hilabetez luzatuko da. Herriberan? Bai, Tuteran hasiko da, hain justu, larunbatarekin, eta guretzako hori ere, bada apustu eta aldi berean hori ederra, ez? Bertsozale elkartea aspaldiari da txapelketa Nafarroko eremu geografiko ezberdinetara edatzeko apustu horretan, aurten esango nuke sakondu dugula hortan, eta ikusten den bezala saioak Nafarroko hainbat eremutan izango direla, eta injustu hasiera Herriberan ematea eta Tuteran emateak ere bazuen bere garrantzia, aurten Tuterako argia ikastolak antolatuko du Nafarroinez eta haiekin ere izan gara elkarlanen, eta horrek denak sortu du halako egoera edo giro apropos bat, txapelketarian hasiera emateko, eta pozik gaude horrekin. Azkenean ere apustu euskararen alde ez, eta ikusten da Nafarroa osoko geografian. Guretzako aurtengo txapelketako irudian ere saiatu gara nolabait Nafarroako aniztasun edo kolore askotako Nafarro horiek islatzen, ez? Eta horiek denak nola sartzen diren Nafarroa bakarrean, ez? Guretzako txapelketa eta bertsogintza bada, bertsoa Nafarroa osora zabaltzeko modu bat, baina batez ere euskara eta euskal kultura Nafarroa osora zabaltzeko bitarteko bat, ez? Eta guk horrela ulertzen dugu txapelketa, eta horregatik ere, saioen antolaketan, eremu eta zonalde geografiko ezberdinei garrantzia ematearena. 8 saio izango dira? Hori da, Tuteran hasiko gara, esan bezala, larunbatarekin, igandean bertan Urdazubin, izanen da 2. final ordena, 3. final laurdena Iruritan eta 4. Lizarran. Horiek final laurdenak, hortik pasako ginateke final aurrekoetara, 3 izanen dira, Atarrabian, Etxarriaran zen eta Lesakan, eta azkenik finala martxoaren 23an Iruñan Anaitasuna kiroldegian. Ez da gutxi, Ez, azkenean parte hartzaile kopuruak zehazten ditu saio kopuruak, urtetik urtera aldatzen doa, eta badakit adibidez duela 2 urteko txapelketan 9 saio izan zirela, aurten 8 hala tokatu delako, baina kopuru eta egitura bere txutan mantentzen gara, ez? Final laurdenen fasea, final aurrekoak eta finala, eta iruditzen zaigu, txapelketa tamaina polita dela, eta esan bezala, eremu ezberdinetan ere izateko haina saio baditugu, eta horrek ere ematen digu aukera zabaltzeko. 30 bertsolari apuntatu ziren. 30 bertsolari eman zuten izena txapelketan,
baina duela 2-3 aste ja egin ziren 2 aurre kanporaketa, eta hori urtero egiten dugu txapelketaren ataritan, txapelketan lehen aldiz parte hartzen duten bertsolariekin. Kasu honetan haiekin baterari izan ziren duela 2 urteko txapelketan azken 6 sailkatuak izan zirenak, eta haiekin guztiekin, 12 bertsolarekin guztira jokatu ziren 2 kanporaketa, eta 6 pasa ziren aurrera. Beste 6 beraz bidean gelditu ziren, eta beraz hor zehaztu zen 24 bertsolarien zerrenda hori, horiek dira, hain zuzen ere tuteran hasiko den ibilbide honetan hariko diren 24 bertsolariak, txapelketan hariko diren 24ak. Eta nolako prozesua da guzti hau antolatzea? Bueno, prozesu luzea da, azkenean, orain hasiko da txapelketa bera larun bat hontan tuteran esan bezala, baina honek baditu atzetik hainbat laneko hilabete, izaten da azkenean parte hartzaileen kopuruak markatzen du egitura bera esan bezala, baina hortik aurrera erabaki behar izaten da ze herritan saioak egin, ze aretotan, ze modutan, horrek guztiak eskatzen du koordinazio erabateko bat, bai udal eta mankomunitateekin, bai tokian tokiko bertso eskolekin, baina bada jendea hontan lanean ari dena, eta gainera esango nuke txapelketak ere baduela helburu bertsolaritzaren inguruan hemenka lanean dauden eragile eta pertsona guzti horiek elkartzea, eta ekosistema hori elikatzea, eta esango nuke zentzu hortan ederra dela, 30 bertsolarik eman dute izena, baina haiekin batera badira 15 jartzaile, badira 7-8 epaile, badira 10 eta 10 bolondrez laguntzeko prest, eta hemenka antolakuntza lanetan laguntzen ari direnak, orduan hori ere bada txapelketaren ezaugarrietako bat eta helburuetako bat ere bai, eta gu horrekin ere oso pozik gaude. Ohitutak zaudete gainera sarean lan egitera, hor daude bertso eskolak, ez? Bai, guk beti esaten dugu txapelketan islatzen den hori, eta nolabait txapelketa bada, ez? Bertsolaritzaren ikusgarritasun foko maksimo esango genuke Nafarroan 2 urtean behin egiten den hori, baina guretzako horre egiten dena eta hor ikusten dena ez da berez sortzen, ez? Badu aurreko oinarri bat eta horren ondorio da, ez? Guretzako oso garrantzitsua da Nafarroko Bertsozale Elkarteak transmisioaren eremuan egiten duen lan hori, ez? Batetik hezkuntza arautuan, eskola klase arruntetan esan dezagun ikastetxetan egiten dena, hor garatzen baita programa bat hezkuntza departamentuarekin eta udal eta mankomunitateekin elkarlanean, eta hor 2500 ikasleari dira momentu honetan Nafarroan bertsolaritza edukia jasotzen, eta gero bada eskola ordutatik kanpo bertso eskolen sarea, zuk esan bezala, eta hor badira kasuntan 50 taldeen Nafarroan eta 350 lagun inguruari direnak bertso eskoletan bertsotan trebatzen, edo bertsolari izateko pretentzioarekin batzu bai, beste batzu besteria bai euskararen ahozkotasuna lantzen eta euskara modu jostagarri batean erabiltzen, ez? Eta guretzako ongarri horrek guztiak edo sare horrek gero baimentzen du edo horren ondorio da gerora plazan ikusi ahal izatea bertsolariak. Bai, guzti horren emaitza esan daiteke orduan, edo hor taularatuko dena, ez? Ikusten da hor lanaren... Bai, hori da, guretzako ez da berez sortzen den zerbait, baizik eta plazan eta bertso saioetan eta txapelketetan eta herrietako bertso jaialdietan eta ikusten denak azkenean badu oinarri bat, ez? Eta badu horren aurreko lan bat eta da transmisioaren eremuan egiten den lan guzti hori. Sarean eta gainera esan bezala Nafarroan zabala eta anitza dela. Bai, eta txapelketarekin egin bezala, esango nuke transmisioaren eremuan, bertso eskoletan, hezkuntzea arautuko programa horietan ere bai ari garela, ez? Gutxinaka Nafarro osora edatzeko apustu horretan, gutxika pausuak ematen, bertso eskolak, gainera, Nafarroan kontuan hartu behar da urteetan eta markadetan bertsolaritza oso sustraitua eta ia oso mugatua egon dela hainbat baiaretara, Bortzigitara, Baztanera pixkat, Malerreka inguruietara, eta Leitzaldera, baina oso mugatu egon da, eta esango nuke azken urteetan bai txapelketa dela horren isla, baina transmisio arloan ere, bertso eskoletan, irakaskuntzan, ikastetxetan ari garela ere pausuak ematen Nafarro osora zabaltzeko eta edatzeko. Eta jendeak erantzuten du. Bai, gu horrekin oso pozik gaude, azken fina, ikusten da bertsolaritzak baduela bere oinarria, antolatzen dela jendeak erantzuten duela. Esango nuke gainera txapelketa izaten dela bide bat, bertsozalea denarentzat argi eta garbi zita garrantzitsu bat da, baina ez denarentzat ere, edo agian
bertsolaritza inbeste ezagutzen ez zuenarentzat ere izaten da, ez? Askotan lehenbiziko kontakturako bide eder bat, eta zentzu hortan espero dezagun aurtengo txapelketak ere laguntzea hortan, ez? Bertsozalei plazer eta zita hori eskaintzen, baina bertsozalea ez denari ere bertsolaritza ezagutarazten, eta hortara hurbiltzeko aukera ematen. Orduan, lehendabiziko hitzordua larun batean. Hori da, larun batean, 5:00 Tuterako musika eskolan izanen dira, Aimar Karrika, Eneko Fernandez, Alazne Untxalo, Mikel Lasarte, Joana Ziganda eta Sahatz Kalasatorre, 6 horiek. Ederki, eskerrik asko Ander gurekin egoteagatik, egon izanagatik eta hurrengora arte. Eskerrik asko zuei, hurrengora arte. Igual bat zuzentzatu lengualdia da zentru honetan, Unizazoen Ginikularako ekikamendua da. Hemen saiatzen gara ingurumen hezkuntza lantzen, aldaketak gizartean eragiten, eta horretarako hainbat hilabetero programazio bat egiten dugu, hainbat hitzaldi, tailer eta erakusketekin. Orduan informazioa nahi izan ez gero, hortxeak honen gara, informazioak zenan duzuen, edo zer batzua galeko. Hilabete honetan, Iñaki Intergararen erakusketa egin dugu, hartzen inguruan, eta gure programazioa, ofizioak, tradizioen buruzko jarduerak izan dira, bai? Azken batean, hiri batean bizi gara, baina ezin dugu astu, non dauden gure sustraiak, eta hiriak herri eta landa ere gure gabe, ez dutela zer eginik. Orduan, gaurkoan Julio eta Maialen eskutik ingurumena eta artea eta tradizioak nazituko dute, eta besterik gabe gustatu, gozatu, eta mugitu. Artzaiak berezko ditu ofizio eta jardun. Hori museo baten barruan sar daitekela demagun. Arratsaldeon bertsozaleak ta ongi etorri lagun. Arrotxapeatik handiara bidaia egin dezagun. Arratsaldeon ta ongi etorri, has gaitezen lasai, lasai. Rikardo deitzen den hartzaiaren, arditxakur eta gaztai. 4 joango gara, ia zer dagon gure zai. Etor zaitezte gure atzetik, gu izango gara hartzai. Gure atzetik etor zaitezte, orain bera, orain gora. Molda ezazue begirada, taldatuko da denbora. Zuri beltzeko erretratutan, mundu berdearen froga. Ricardo besterik nor sartu da, abarkekin museora. Arrazoi duzu museoetan tendentzi berririk bada. Luzatzen zaio kontemporaneo, arteari
begirada, dela pintura zein eskultura, bai baina hau da nomada. Ta bistakoa da museoan guztiok kabitzen gara. Irita mendi bereizteko guk naizta ez dugun asmorik. Hor bada erretratu gile bat egin ez duena lorik. Harrapatuaz bere markotan mundu bat oso osorik. Iruñan etzen dut topatuko horrelako modelorik. Beko deizula lanaren gandik, edertu gaituzu munduz. Gure gizarte hontan non denok naturan gandik urrunduz. Baina begira guri klik ta klik, zebilen modu seguruz. Urrengoa igual egingo duzurita niri buruz. Zuetan isartuko bagintu Julio litzateke pena. Bersolaritzak osasuna du planta gaztetan lerdena. Artzantzarekin egitate bat ara gerta litekena. Museotara maiz sartzen dela galzorian dagoena. Bai egia da museo baten erakusgai dauden ertzak. Batzuetan dira ohiturak ta galtzeak ditunak jendetzak. Gaur artzaintza ta ardiei buruz, izan zuri edo beltzak. Bi urbanita hariko dira urbanita batzuentzat. Hala ere saiatuko gara gu menditarrik ez mintzen. Naiz ez dakigun eremu bati buruz bersotan gabiltzen. Ardi guztiak zeinen igualak, ni pentsatzen ari nintzen. Gure aktaldekoak ez zaizkit hain berdinak iruditzen. Hemen badaude diferentziak, bat argal edo mardula. Baina jakizue guri horrek igual digula. Ardi guztiak horren berdinik sekula. Egia ote hartzaiak ardi denak ezautzen ditula. Denak ezautzen omen ditu bai bere hartaldean zeak. Batek belarri makurra baitu, besteak muturra meak. Pentsa hartalde puska horrekin kontatzen zoratzeak. Hartzaia izen bat ardi dituen, ez zaio galdetu behar. Nik behin batean anekdota bat kontatuko dizut aizu. Bazen hartzai bat ostatuan ta goxo egin nion kasu. Galdetu nion zuzen bat ardi bildurrik gabe esazu.
Eta hartzaiak galdetu zidan, zuk zenbat diru daukazu. Ura pizkorra eta zuk ere pizkorra izan nahi, klaro. Harrapatu nahi zenuen baina etzen erori zeharo. Beraz, ardiak aina diruak esan dezuta akabo. Arkardiak edota zuk sosak zeineko tezun gehiago. Nik uste ardi gehiago zeukala kalkulatu nuen ala. Zeren badakizu bersolari batek zer daukan jornalan. Artaldea ta gure patrika dira antzeko bezala. Pentsa aberats hitzak erroa aberetan daukala. Ara gainera mintzatu zaigu filologoen erara. Orain arte ohartu ez baina hori ere egia da. Ardirikan ez baina sosak bai edo erdi bana bada. Zu hartzaia ez izanagatik Julio Zalduna bazara. Ta hauek dira nire behorrak, begiratzu eze maukak. Babai badauzkat behor batzuek eta zakurraren zaunkak. Baino alare zuk ez dakizu, ta zuzendu mingain taupak. Artalde handia ez da baina 12 ardi badauzkat. Aitortu dezu orduan eta aitortzea zen justoa. Horren berririk enuen Julio ta zenolako sustoa. Ricardo bezala jardutea baldin badezu gustoa. Urrengo erakusketa laizter da Juliori buruzkoa. Aixe egingo dute nerea, aixe hasi eta fini. Oraindik berde nago ta ezin dut horrelakorik eskaini. Nere numeroak zeintzuk diren arreta pixkat ipini. Artalde erdi, kartera erdi, horrela osatzen naiz ni. 12 ardi artaldean da, favorez egin mesede. Dozena eskaz bat ez da izaten, hartzaion batentzat lege. Aurpegi eta izenak ere, izango dituzte xee. Oien esneak ez du emango, beti suizetarako ere. Aber 2 litro ematen dute eta mesedez, mesedez. Batek izena dauka aizea eta besteak Mercedes. Bai aitortzen dut artalde oso handia ez daukat berez. Dozena bat dut, bat hiltzen bada, dozena bat ja ere ez. De repentean baja litezke 12tik 11
Honela bukatuko dugu osteguna. Eskerrik asko Saloa Telebista aukeratu izanagatik eta bihar arte.